Eibarko Haurren eta Nerabeen Kontseiluaren lehen osoko bilkura eginda udaletxean otsailaren 17an. Bertan, ordezkari berriek beren kezkak eta proposamenak azaltzeko aukera izan dute. Kontseiluaren eratzea mugarri bat da haurren parte hartze prozesuan, etapa berri honetan haurren ahotsa funtseskoa izango baita, hiri inklusiboagoa eta beren beharretara egokitua eraikitzeko. Haurrak eskubide guztiak dituzten herritarrek zarete. Helduek baino urte eta esperientzia gutxiago izan arren, horrek ez du esan nahi zuen eskubideak txikiagoak direnik, ez da alde batera utz daitezkeenik ere. Eibarko udaletik merezi duen garrantzia eman nahi diogu zuen oinarrizko eskubide bati. Eragiten dizueten gaiei buruzko erabakietan parte hartzeko eskubideari. Eibarko udalak lan gogorra egin du 2024ko azarotik UNICEFen haurren lagunden hiria zigilua lortzeko. Haurren ongizatea ziurtatuz eta bizitza publikoan parte hartzea sustatuz, beren eskubideak sustatzen dituzten herriak aitortzen ditu bereizgarri honek. Udaleko osoko bilkuran aho batez onartu zen UNICEFekin sinatutako hitzarmena. Bertan, aitortza hau eskuratzeko bete behar diren konpromisoak, helburuak eta epeak ezartzen ziren. Hitzarmena sinatuz, bere politika eta ekintza guztiek haurren beharrak eta eskubideak kontuan hartzen dituztela bermatzeko konpromisoa hartu zuen udalak. Txikienei entzun eta haiei eragiten dieten erabakiak hartzen parte hartzeko aukera emango dien hiri eredu bat eraikiko du. Proiektu honen funtsesko oinarrietako bat haurren kontseilua sortzea da. Partaidetza organoa errealitate bat daia da, eta horrei beren ideiak, kezkak eta hiria hobetzeko proposamenak adierazteko aukera emango die. Aurrerapen garrantzitsu honekin Eibar UNICEFen zigilua lortzetik gero eta hurbilago dago, eta batez ere haurtzaroarekin duen konpromisoa indartu du, haurren ongizatearen, babesaren eta udal bizitzan parte hartze aktiboaren aldeko apustua indartuz.